Hauek hilda daude, hemen, Gontza alartuko alduzu, mentxe, hilda daude lehendakari muertos, nire erakutsi dizkizuet. Hori bai, hilda bai, baina mitinak emateko erraztasun ikaragarria dute, dantzan jartzen dute jendea. Baina mitin horietan sekula bertze lehendakari bati, seguruenik, aditu ez duguna ere erraten dute, Gora Espainia, dirikez. Soy más vasco que el árbol de Guernica. Juega la selección, no sé lo que me pasa. Juega España, ra, los mundiales, va a ganar. Mi conciencia, me da igual, no puedo evitar gritar. ¡Gol España, gol España! Kontzertuetan saiatzen gara, guk kontzertuetan nahi duguna ikusi, saiatzen gara isladatzen edo egiten, ez? Pizkat kaina sartu eta jendea interaktuatzea eta hori gurekin. Y aquí no se vaya a ser problema vasco. No. Y aquí no. No. No se vaya. Soy un veterano de la calle Borroka. Hori benda ya himno bihurtu dut. Autobiografikoa da edo... Bueno, oraindik preskribitu ez duenez, ezin dugu erantzun baino. Aquí no. No. No se folla. Behan uste dut masokista xamarra zaretela, zabestiren batean diozue, llamame tonto edo, dime tonto, eta foroan ere interneten horrela jartzen du, darnos kaina, ez dakit, gustatzen zaizue jasotzen, egurra. Bai, bueno, nahiago dugu, lako erreakzio bat sortzea, nahiz eta negatiboa izatea, baina zer sortzea ez jendearen gatik, ez gure musika entzuterakoan, jendea ez da geratzen, bien, no está mal, edo zakit, baizik eta jendeak, gustan zaio da gorrotatzen dugu. ¡Tengo un detector! ¡De gilipolleces! ¡Me avisa cuando viene! ¡A contarme idioteces! Jendeak gure musika entzuten duenean, etorriko zaio burura, Tijuana, Cicatriz, Eskorbuto eta La Polla eta laro gehigarren markadako talde guztia haiek, gure adolescentzia markatu zutenak, horretan finkatzen gara eta, gure musika garai horren isladapena da. ¡No te acerques! ¡Es mi detector de gilipolleces! ¡Está sonando! Naitak edu diozuela H eta E, zertara apologia egitearen akusaziorik ezin egingo dizuete. Bueno, ez. Hola idatzi genuen ez dakiz zergatik atera zen, izenari mila buelta eman genizkion eta azkenean hola esan genuen, idatziko dugu gaizki, ez? H eta E, askotan igual jendea, kanpoko jendeak hola idazten du, baina, hola atera zen ez dago zergatik. Jendeak entzuten duenean lehendakariz mortos, segurazki ez du lastuko. Edo, ez da beste ezer esan nahi ez duen izen bat. Jendeak uste dut geratzen zaiola. Orduan egiten zaizuen promozioa musikaren kalitatearen araberakoa da edo izenaren abakarrik? Hori ez dugu esango. 50 porros llegando de speed. ¿Te gustan los tripis todo por la nariz? Abestia gehienetan etortzen diren bezala ateratzen dira, zeren oso simpleak dira, zen nahi dut etxean ateratzen badituzu lau gitarreo eta holakoak, gero ez dago aldaketan dirik, beraz. Gehienetan hemen jotzen dena lehenengo aldiz da, gero ateratzen dena. Pasau de rosca, pasau una mosca. Gazteizen aste ondarrunetan emandako kontzertua zen hori, ikusi duze punki izateko ez dela kresta eraman beharrik, Urko kerrandidanez, etzegoen krestari, nile gutxi zegoelako, broma txiki batzen nau. Horixe, Iruindar hauen lehendabiziko diskoa kalean da, eta gustatu baldin mazaizu badak ez ezer egin. Gure notiko goen kaletak